Kaixo guztioi, gaur Simone de Beauvoir egilearen pentsamendua jorratuko dugu. Konkretuki, bere ideia existentzialistak landuko ditugu. Zeintzuk dira existentzialismoaren ideia nagusiak? Hasteko, existentzialismoa definitzeari ekingo diogu. Existentzialismoa 20. mendeko testuinguruari erantzuten dion korronte filosofikoa da, eta existentzia, konkretuki askatasuna, heriotza, bizitzaren zentzua, du gai nagusi. Gizakiak esentzia edo naturarik ez duela baieztatzen du, eta gizakia proiektu ireki eta aske gisa ulertzen du. Gauzak horrela, gizakia aukeraketaren bidez eraikitzen du bere burua, hau da, berak harturiko erabakien bidez, eta erabaki hauen bitartez bere patua gauzatuz doa. Noski, askea izateak erantzule izatea dakar, eta zentzu honetan berebiziko garrantzia hartzen dute askatasunaren, erantzukizun indibidualaren eta moraltasunaren kontzeptuek. Existentzialismoaren testuingurua bi mundu gudengatik fisikoki eta moralki urratutako Europa dugu. Gogoratzen baduzue, lehen mundu guda 1914 eta 1919 urteen bitartean eman zen. Eta bigarren mundu guda 1939 eta 1945 artean. Suntsipena itzela izan zen. Lehen mundu gudan 16-20 milioi pertsona artean hil ziren, eta bigarren mundu gudan 75 eta 80 milioi pertsona artean. 20. mendean, gainera, Europan, erregimen autoritarioen, hau da totalitarismoen igoera eman zen. Stalin, Hitler, Mussolini eta Francoren diktadurak aipatzekoak direlarik zentzu honetan. Horrek egin zuen, gizakiak ideal ilustratuetan, hau da, zientzian eta arrazionaltasunean fedea galtzea, konfidantza galtzea. Beraientzat, existentzialistentzat, gizakia existentziara jaurtikia izan den izaki bat da. Askea da eta askatasun hori gainera kondena bat bezala bizi du, sama bat bezala, etengabe erabakiak hartu beharrean aurkitzen baitu bere burua. Bizitza absurdoa da eta heriotzera bideratua. Zeintzuk dira konkretuki existentzialismoaren sorrera eta ordezkariak? Existentzialismoaren sustraiak Soren Kierkegaard eta Friedrich Nietzsche pentsalariengan aurki daitezke. Izan ere, hauek arrazoia zalantzan jarri zuten, eta giza larritasuna, askatasuna eta individualtasuna arakatu zituzten. Hala ere, existentzialismoa korronte filosofiko bezala indar hartu zuen bigarren mundu gudaren ostean. Aipatzekoak direlarik ordezkarien artean bereziki Jean-Paul Sartre, Simone de Beauvoir, Albert Camus frantsesez, Martin Heidegger, Hannah Arendt eta Karl Jaspers. Goazen orain ikustera, ordezkari hauetariko batzuek zer dioten. Hasteko, Soren Kierkegaardek gizakiak egiazko existentzia bizitzeko 3 fase zeharkatu behar zituela esaten zuen. Soren Kierkegaardena ikusiko dugunez, existentzialismo erlijioso mota bat da. Bere aburuz, gizakiaren bizitzaren lehen fasea, fase estetikoa zen. Fase estetikoan gizakiak plazera bilatzen du. Hau da, ondo pasatzea, disfrutatzea, gizakia era hedonista batean bizi da. Adibide bezala, San Agustin, Kartagora ikasketak egitera joan zenean daukagu. Bigarren fasea, fase etikoa da, eta fase honetan gizakia bete beharraren arabera bizi da. Bigarren fase honen adibide izan daiteke, pertsona etikoki konbentzituta dagoenean zergak ordaindu behar dituenaz, horrek gizarte guztiari osasun, heziketa eta zerbitzu publiko onak edukitzea ahalbidetuko diolako. Orduan, ekintzak printzipio etiko eta moralen arabera egiten dituen pertsona fase honetan bizi da. Baina,
Soren Kierkegaarden aburuz, bere erlijiosoa zenez, uste du fase etikoarekin ez dela aski, eta beste pausu bat eman behar dela. Konkretuki, benetako egiazko existentzia erlijiosoa izango dela pentsatuko du Soren Kierkegaardek. Hau da, norbanakoak jainkoa oinarri bezala daukanean bere bizitzan. Izan daiteke misiolari bezala joaten diren pertsonak, beste herrialde batzuetara bertoko pertsonak laguntzera, edo hementxe bertan ere beharrek dituzten pobre etorkin edo beste pertsonei laguntzen dieten pertsonak, beti ere jainkoarengan fedea daukatenean. Aipatu beharreko bigarren pentsalari bat Martin Heidegger dugu. Jakingo duzuenez, Martin Heidegger oso kritikatua izan da nazismoarekin izan zuen loturagatik. Izatez, 1933an Heidegger alderdi naziarekin elkartu zen eta Friburgoko Unibertsitateko errektore bihurtu zen. Bere kudeaketan, erregimenaren zenbait ideia sustatu zituen eta diskurtso nazionalistak eman zituen. Nazismoaren ideologoa inoiz izan ez bazen ere, hau esan beharra dago, hasieran mugimendua babestu zuen, Alemaniako hezkuntza eta filosofia berritzeko aukera izan zitekeelakoan. 1934ean, hau da urtebete beranduago, errektoretzari uko egin zion eta politikoki alderditik urrundu zen, baina inoiz ez zuen esplizituki kondenatu erregimena. Gainera, holokaustoari buruzko bere isiltasuna ere leporatu izan zaio. Ez zuen inoiz publikoki hitz egin nazien krimenen aurka, eta horrek kritika gogorrak jasarazi egin zizkion. Horrez gain, kuaderno beltzak bere heriotzaren ondoren argitaratuak kutsu antisemitadun iruzkinak erakusten dituzte, eta horrek areagotu egin du bere pentsamenduari buruzko polemika. Kritika horiek alde batera utziz, aipatu beharra dugu existentzialista bezala Martin Heideggerrek gizakia Dasein bezala definitzen duela. Dasein, kakotx artean idatzi beti mesedez, hitz alemaniar bat da. Da hor esan nahi du eta zain izatea. Hau da, existentzian izaten aurkitzen den izatea da gizakia. El ser ahí, esaten da gaztelaniaz. Dasaina iraganaren menpe dago, baina etorkizunera proiektatzen du bere existentzia. Eta proiekzio hori, etorkizunera egiten duen proiekzio hori bi motatakoa izan daiteke. Alde batetik bizitza ez autentikoa eraman dezake gizabanakoak edo beste alde batetik bizitza autentikoa. Bizitza ez autentikoa da gizabanakoa bere esentziaren arabera bizi ez denean. Hau da, gizabanakoa gizarteak ezarritako arauak eta itxaropenak jarraitzen dituenean. Seri tiempo 1927an idatzi zuen lanean, bizitza ez autentikoari Heideggerrek bata deitzen dio. Existentzia anonimoa bizitzea da, masaren existentzia bizitzea da, gauza materialez inguratuta eta heriotza saihestu nahian. Bata, el uno, bezala bizi den pertsona, masa bezala bizi den pertsona, kontsumista da eta konbentzionaltasunaren arabera bizi da. Zer egin daiteke horren aurrean? Bizitza autentikoa bizi. Hau da, norbanakoak heriotzarako izakia dela onartzen duenean ematen da hau. Besteekin harremanak lantzen eta loratzen dituenean. Izakiarekiko irekitasuna ematen da. Heideggerrek dio benetan bizitzeak izakiaren esannahia zalantzan jartzea eta bilaketa filosofiko horretara irekita egotea esan nahi duela. Momentu honetan benetako erabakiak hartuko dira. Benetakotasunak kontzientzia osoz aukeratzea eskatzen du, eguneroko bizitzaren inertziak eraman gabe. El uno, bata gainditu beharra dago. Gizartearen konbentzioen arabera bizi beharrean, benetako pertsonak bere izatearen ulermena du gidari. Aipatzea merezi duen hirugarren existentzialista bat, Hannah Arendt filosofoa dugu. Heideggerren ideietatik aldendu egiten da. Esan beharra dago Hannah Arendt Heideggerren ikaslea izan zela, eta harekin ere harreman bat izan zuela urtebete inguru iraun zuena.
baina bere maisuarengandik banatu egin zen, laizter, eta honek garatuko duen pentsamendua izango da existitzea ez dela heriotzerantz korrika egitea, baizik eta askatasunean bita aktiba izatea baizik. Bita aktiba kontzeptua Arentek la condición humana lanean garatzen du, non gizakiok ekintzaren bidez munduan nola parte hartzen dugun aztertzen duen. Arentek bita aktiba eta bita kontemplatiba bereizten ditu. Hau da, tradizioak Platon eta Aristotelesengandik bultzatutako hausnarketaren ideal filosofikoa. Bita aktiboan 3 jarduera mota desberdinduko ditu Arentek. Hasteko lehenengoa lana izango da, latineko laborare. Honek biziraupen biologikoarekin eta bizitzarako beharrezkoak diren ondasunen ekoizpenarekin lotutako jarduerak dira. Lana ziklikoa eta errepikakorra da, beti lanean jarraitu behar baita existentziari eusteko. Jatea, fabrikatzea, eraikitzea eta bar. Giza bizitzaren eremurik oinarrizkoenari dagokio. Bigarren jarduera, ekoizpena fabrikare da. Objektu iraunkorren ekoizpenaren bidez mundua eraldatzen duen jarduera da. Lanak berehalako beharrak baino ez ditu asetzen, eta ekoizpenak berriz mundu artifizial egonkor bat sortzen du, tresnak, azpigiturak eta kultura dituena. Zibilizazioaren aurrerapenari eta garapenari lotuta dago, eta espazio publikoan ematen da. Azkenik, ekintza, agere latinez, bizitza aktiboaren formarik altuena da. Espazio publikoan gizakien arteko interakzioa baitakar. Eztabaidan, politikan eta zerbait berria hasteko gaitasunean agertzen da. Ekintzaren bidez bakarrik lor daiteke askatasuna eta benetako parte hartzea historian. Bizitza aktiboa oso garrantzitsua da. Arentek argudiatzen du gizarte modernoan lanak eta ekoizpenak ekintzara eramaten dutela bizitza politikoa eta espazio publikoa murriztuz. Askatasunaren Arenten aburuz, 20. mendeko masa akritikoa da eta apolitikoa. Ez du politikan era aktiboan parterik hartu nahi. Eta horrek, boterean dauden alderdi totalitaristen alde egiten du. Beraz, Arentek politikoki aktibo izatera gonbidapena luzatzen digu. Espazio publikoa eta ekintza politikoa askatasunerako eta mundu partekatu bat eraikitzeko funtsezko elementu gisa balioestera gonbidatzen gaitu. Bita aktiba parte hartzearen bizitza da azken finean, kontemplazio filosofiko hutsarekin kontrastean. Konturatuko zinetenez, egile hauen artean antzekotasunak daude, baina desberdintasunak ere, eta izatez existentzialismo mota desberdinak daude, ateoa eta erlijiosoa esaterako. Existentzialismo erlijiosoak errealitateri zentzua aurkitzen dio jainkoan, erlijiotasunean. Eta honen ordezkarien artean, Miguel Unamuno bilbotarra, Karl Jaspers, Gabriel Marcel, Emmanuel Mounier eta abar aurki ditzakegu. Beste alde batetik, existentzialismo ateoak jainkoak salbatzeko itxaropenera jo gabe, heriotzarekiko antsietateari aurre egiten dio. Horretarako ez du inolako jainkoren beharrik. Beauvoir talde honetan kokatzen da. Jean-Paul Sartre, Albert Camus, Heidegger eta Arentekin batera. Arenten filosofian ikusi dugun bezala, bizitzaren zentzua inmanentea izango litzateke egile honentzat. Hau da, bizitzaren zentzua, bizitza honetan bertan aurkituko litzateke, bita aktiban parte hartuz. Eta, azkenik, existentzialismoaren eraginari buruz hitz egin behar dugu, existentzialismoaren edapenari buruz, eta esan beharra dago, Bigarren Mundu Gerratik aurrera, filosofiatik alor desberdinetara edatu zela existentzialismoa. Esaterako literaturara, hemen Marguerite Duras, Franz Kafka dira egilea aipagarrienetarikoak, artera ere edatu zen,
Germaine Riger, Alberto Giacometti, Edward Munch, zinemara ere, Ingmar Bergman, Sarah Watts, Doris Dorry, antzerkira, Jean-Paul Sartre, Samuel Beckett, eta modara, Hakan Akaia ere hedatu zen. Besterik gabe, espero dut puntua ulertu izana eta berriz ere eskertzen dizuet zuen arretagatik. Ondo izan eta hurrengora arte. Agur!